Eta apirila, laugarren hila, bagoaz aurrera udaberrian. Venga, ostirala. Gaurko egunez, duela 20 urte, 2002ko apirilaren batean, atzerritar talde batek lurralde okupatuetan bizi ziren palestinarrei elkartasuna adierazi eta Yasser Arafat babestu zuten giza ezkutu gisa jardunez. Tentsioa hain zen altua palestinarren babeserako misio zibila zirela jakinarazi arren, Israelgo armadaren erasoak jasan zituzten. 2 egunera tanke israeldarrak Neblusen sartu ziren. Palestinarren aldeko babes taldean zeuden Fermi Muguruza eta Paul Nicholson euskaldunak. Azken honek hilabete egin zuen Arafat babesteko giza ezkutu gisa, Ramalako kuartel orokorrean. Eguzkia...